Bergaran martxoaren 8-aren bueltan egiten den jardueretako bat da Bergarako emakume artisten erakusketa, eta aurten 17 bergarar emakumek hartu dute parte. 8. edizioa da aurtengoa, eta parte hartu duten horietako 2 artista ditugu hemen gurekin. Hemen ditugu Justina Elespuru eta Alicia Gartzia. Kaixo bioi? Kaixo. Kaixo. Aurten ez da, aukeratu duzuen gaia edo omendua da bergarar artista emakumeak edo eta baita nazioartekoak ere. Zer dela eta ez, aukeratu duzue gai edo omendu hori? Ohitura denez, urtero aukeratzen dugu gai bat, bozketa bidez, WhatsApp taldean. Eta, urten hori izan da, aukeratu duguna. Eta, de paso, pentsatu dugu gainera, genituela hemen 4 artista historiko. 2 margolari, argazkilari bat eta musikari bat. Ez que, baita lehengo garaien ez zeuan holan ematen importantziaik eta emakumeen artistak eta bai saia izaten da topatzia emakumeak be artistak. Zeugan lekurik edo ez dakitz, bai. Eta bai da oso politxe izan da horregatik, ez? Eura be parte hartzeko. Eta Justina, aipatu duzu 4 emakume artista bergarar omendu dituzuela, eta horietako bat, hementxe atzan daukagu, Maripaz Aluztiza da. Hor dago berea. Makinatxo bat ikasle uki ditu berak. Eta momentu honetan gainera ikasle horiek bihurtu dira ospetsu hainbat. Lascano eta hainbat, ez nire aipatzera beste asko direlako. Baina bergaratar lehenengo emakumea izan da artista margolaria. Eta irakaslea, Maripaz. Eta hori dela eta ere ez, eman diezue halako espazio bat bere margolari? Bere San Miguel, Oñatikoa, gaur hemen margotzen duen bat, bere ikasle bat, badago bere obra, eta hori ni oso gaztean nintzenean. Azuzara? Bai, eta begira beste hainbat gauza. Osea que, Maripaz lagatzen bogu, edo zer, neixo duz, geixon? Barruan ikusiko ditugu, ez da, barruan daude beste 3 eta horiek ikustera joango gara. Hemen daukagu, ez da, beste bergarar emakume omendu bat, kasu honetan Luisa Arregi da, monja izandakoa, zergatik ez, aukeratu edo ekarri dezute erostegira? Monja izandakoa baino da, bai, 100 zenbat urte ditu, hor jartzen du 100 ez dakiz zenbat, ez? Bai, 103 bete. Baina, monja zela hil zen, eta nahiko bitxia agian egiten zaigu sarritan, esaten dugunean emakumea, baina emakume monja, eta 19 urteken konbentuan sartu zana, eta dirudienez, begira, oso margolan onak egiten zituena. Eta bere iloba dio, hor dauzka bere ilobak, Arantzazu Arregik, bere obra eta berarekin saletu zala. Eta gaur omentzen dugun emakume bada. Orain hurrengoa, hemendik nahiko gertu daukaguna, zeuk egina da, eta nik uste ez da, Bergaran ezaguna den emakume bat dela. Azalduko diguzu? Hori bai oso ezaguna. Asuntzi. Hemen egia esan, monjak enduta noski, beste 3 dia artxi konozida. Beraz, joango gara, zure lanaren aurrera? Hori. Hementxe daukagu Asuntzi. Bai. Bera da. Zeuk egina da, hor daukagu baita ere ez, argazkia. Hori da. Argazkitxo hori aterazion ere senarra baita ere, organo jolea da, eta esan nion, atera jozun. Eta, senarra gainera lagundu ere egin zidan, egiten, ez pentsa, marrazkia egiten. Kontua da, merezi duela omenaldi bat. Zergatik merezi du? Begira, izan da, Maripaz bezala irakasle.
arte irakasle izan da moduan, hau musika irakasle. Orduan bizitza osoan lan horretan izan dakoa eta jarraitzen du. Laro eta ez daki seguru begiratu beharko nuke zemat urte dituen, eta oraindik Santa Marinako parrokian eta San Pedrokoan, bietan, koru parrokiala laguntzen du organo jotzen, gaur egun. Eta hori izango da astero edo... Eta entiarro guztia. Entiarro guztietan, pentsa hori bakarrik... Bueno, asteburutan dago titular bat, baina astebarrutako entiarruak eta hori egiten dituzte Irun artean edo txondatuaz, baina... Herri zanbe oso maite, izango da, beti jendarria eta bai oso. Personaia bat, merezi duen da ez bakarrik txalo hau, baizik asko. Eta orain, laugarren Bergara omendua, barkatu Alicia, zuretzat nahiko edo oso berezia den pertsona bat. Oso berezia. Berezia gainera, bai. Joango gara ikustea, ze artelan hauen artean ere agian bereziena zeuk ekarritakoa da. Bai. Behintzat ikusteko. Ikusteko, bai. Hementxe daukagu ez da? Bai. Arrainak eta guzti ikusten ditugu, kamerak, zeramika, zer da ez ekarri duzun Alicia? Nire izan da, nik urte asko egon naiz argazkilaria bezala, baina bai daka zeramikanekin beti, eta hasi nintzen hemen zeramikakin ekartzen eta gustora. Eta tia nata izan da sorpresa zelan, komentazan, ez duzu ezagutuko pertsona bat olan argazkilarien bat, tia, baina karo, bera ez da sentitzen artista, bera pentsatzen da bere lan azala eta dendan egon zan, argazkia egiten, eskontzetadera jauten zan be, eta holan, baina artista, baina ez, nik ez du nahi, nik olakoak eta, tia, alako gauzak eta hori bai da, emakumea, klaro. Izena esaten ari zara, izenak? Dioni tartaz, gaina bizen horrekin ezagutzen da, eta bera itzen zaban lan, jaujan, denda, argazkiko dendan eraitzana, eta baina igual urtiak, igual 10 urte bai egon da argazkilari bezala. Eta bai, artista, klaro. Datorren urterako atea zabalik Bergarar emakumeentzat, orain momentuz, martxoaren 10 arte ikusi ahal izango da bi artista hauen lanak eta baita gainontzeko 15 ere esan bezala, Arostiga aretoan martxoaren 10 arte.